Ongi etorri guztiak eta guztiok. Ongi etorri guztiok eta guztiak. Zu, Irene Arraratz lizeaga zaitugu. Eta zu berriz, Maialen Berasategi Katalan. Eta teknikari gaur? Arantxa Artola Aldanondo. Hauxe duzue, ezer ez eta festa. Direnak eta ez direnak hitzetara ekartzeko saioa. De balde festa preparatzen dez nik nahi dedan ordua. Ezerrez eta festa. Gaur, despistatuan sexua. Tamainak ez omen du inporta. Alaxe dio topikoak. Jendea ez omen da metrotan neurtzen. Alaxe dio esaera zaharrak. Aldi berean ordea, gaur egun dena neurtzen da. Gorputzak badu bere indizea. Garunak bere koefizientea. Mozkorrak bere tasa. Dena neurtu arteko honik ez du gizakiokantza, eta neurtu nahi horretan hizkuntzalari ekin askoak ere badirenez, lan akademikoak egiten dira hizkuntzen askotariko alderdiak neurtzeko. Esate baterako, hizkuntzek berez omen duten sexismoa neurtzeko. Baina nola neurtzen ote da hizkuntza baten berezko sexismoa? Dirudienez, zientzialariek eta azterlariek asmatu dute. Horretarako metodoa ere, eta horretan dabiltza gainera. Lan horietako batean gutxienez, euskara ere aztertu dute. Aspaldi gainera, 1977an. Alberto García Meseguerrek egin zuen lan batean. Lenguaje diskriminazion sexual da lana. Euskaraz hizkuntza eta diskriminazio sexuala edo esango genuke. Eta lan hortan, zenbait hizkuntza aztertu zituen, eta besteak beste neurtu zuen zenbateko zama sexista duen bakoitzak. Interesgarria. Eta ez usteko ondoriorik edo atera zuen? Bueno, Meseguerrek esan zuen euskararen berezko zama sexista 105 dela. Eta gure hurbileneko hizkuntzak aipatzeagatik, frantsesarena 140 omen da. Eta gaztelaniarena berriz 180. Ala de abrua. Bueno, badago aldea, ezta? Bai, badago, bai. Ni neu behintzat, dena den, kasik gehien harritu nahi zentzun da, gaztelaniaren berezko karga sexista, frantsesarena alako bi dela, ez? Ez dakit, biak hizkuntza erromantzeak izanik, uste nuen antzekoagoak edo izango zirela kontu honetan. Bai, tira, agian ez genuen espero, ezta? Alako aldea egotea bi hizkuntza bien artean, baina aldea espero genuen, batez ere euskeraren favore. Euskeraren abantaila azken batean dezentetan aipatzen da, ezta? Bai, hori egia da. Baina dena den, hizkuntza edo zein dela ere, galdera bat, hizkuntza bat orduan sexista izan daiteke, alegia, sexistak izatekotan ez alginen hiztunak. Bai, noski, eta hiztunok badugu modua hitzak eta aukeratzeko, baina ez gara utzetik azten ordia, gauza asko eginak iristen zaizkigu, eta horrexegatik erabiltzen dugu zama sexistaren kontzeptua, ez da kondena bat, aldatu dezakegu, baina horixe jaso dugu aurreko hiztunen gandik. Bai, beraz, kondena ez, baina nolabait ere erentzia bai, ez da. Nola nahi ere, azterlan honen emaitzek argi utz dezagun ezer baino lehen ez dute esan nahi jakina gaztelania hiztunak adibidez, datu horien arabera ez, euskal hiztunak baino 16 aldiz sexistagoak direnik. Ez da pentsatu ere. Hori beste era batean neurtu behar litzateke noski. Bai, gutxitxo gustatzen zaigu batzuetan munduko hiztunik zaharrenak, munduko hiztunik berdinzaleenak eta munduko hiztunik hiztunenak garela sinistea. Bueno, orain serioxiago jarrita. Esageratu gabe, Bai, esageratu gabe, baina serioxiago. Asmatuko zenuen honezkero entzule,
hizkera sexistaz hitz egingo dugula gaur. Baina ahalik eta begirada sakon eta zintzoenarekin heldu nahi diogu gaiari. Saiatu nahi genuke axalkerian ez aritzen, ez kliseetan eta orokorkerietan ez erortzen. Bai, noski, gai honetan, beste edozeinetan bezalaxe, ez dakigu komeni den sasin konsignak zabaltzea, gero bi aldiz pentsatu gabe erabiltzeko, benetan gogoetarekin gabe, ez da? Alakoak, lelo bihurtu eta erraz zabaltzen dira, baina ez dago oso garbi onandirik egiten ote duten. Edo ideiak utsaldu edo banalizatu. Uste dugu gaiak merezi duela. Ezta, beste sakontasun bat. Bai, ez alferrik zuk Irene denbora luzea daramazu gai honetaz gogoetan, irakurtzen, hitzaldiak ematen ere bai. Gustuz eta zeure interesez bai, baina alabeharrez ere bai, ezta, Berriako Euskara taldeko burua eta estilo liburuaren arduraduna zaren aldetik. Izan ere, egunkari baten bi alderdi oso funtsezko dira, hain zuzen, hizkuntza eta deontologia. Eta bi hoiei zuzenean eragiten die hizkera sexistaren auziak. Bai, azken batean, egunkari batek, hein handi batean bintzat, hizkuntza du lanabez, ezta? Eta ederki dakigu hizkuntzak zenbat dezaken. Onerako zein txarrerako. Deontologiak, oinarri etikoak eta gidalerro ideologikoak zehazten dizkio komunikabideari. Nola baita esateko, eta kazetaritzaren gakoetako bada, eta kazetaritzaren muinean dago. Egunkari edo komunikabide batek bere kode etikoa zehazten duenean, beste ebatzi beharra dauka, zer jarrera hartuko duen matxismoari dagokionez, eta beraz, hizkuntza sexistari dagokionez. Bai, gure estilo liburuak horren berri ere ematen du, alegia azaltzen du, zer irizpide deontologiko dituen berriak gai honetan. Bai, 2006 geroztik hortxe dago, atal hori berriaren estilo liburuan, hasieratik, beraz. Batetik eguneroko jardunean hanka ezartzeko, horretza baita hanka sartzea, eta bestetik denok berdintxu jokatzeko, koherente jokatzeko, ezta. Berriaren parte dira irizpide horiek geroztik, eta ez baten edo bestearen iritzia, berriaren balio editorialen ispilu dira eta bete beharrekoak. Noski berrian lan egiten dugun ontzat. Bai, garbi dago beraz gai honek bete-betean eragiten diela prentsaren eta komunikabideen esparruari eta bertako profesionalei noski, baina ez hoiei bakarrik ez da. Berez edonoren kontua da, ezta? Edo bestela esan da denen kontua. Azken batian balio ez ari gara, etikaz, gizalegeaz, giza eskubideez. Ai. Zer? Gizalegea aipatu duzu, oraintxe, giza eskubideak, hizkera sexistari buruzko saioa egiten hasi, eta konturatu orduko giza dontsua azaldu etzaigu bidera. Zerrote daukagu guk gizaketik, zer du justizia gizalegetik. Tira honetara ezkero, heldi ezaiogun bete-betean, Euskaldun askori hainbeste eta hainbeste eztabaida ordu atsegin eta alegera ekarri dizkigun auziari. Gizarte, jendarte auziari alegia. Gogoan izango duzuen, nola teaser edo aurrerapen zirikatzaile koskor bat egin genizuen aurreko saioan, gai honi buruz. Eta tira, ezer baino lehen esan dezagun guk, adibidez, berrian, gizarte hitza erabiltzen dugula. Soziedad edo soziete edo society adieran, esan nahi baita. Beste zenbaitek berriz, jendarte, esaten diote horri, azken aldian. Bai. 80ko hamarkadan hasi ziren batzuk gizarte baztertu eta jendarte erabiltzeko proposatzen. Eta halaxe sortu da gizarte jendarte bitasun hori. Bai. Hori baino lehen batasuna eginatzean, esateko, eta arlo guztietan gizarte erabiltzen zen, bai iparraldean eta bai hegoaldean. Bai, berrian bederen
2005 aztertu zen lehen aldiz gizarte jendarte auzi hau, ezta? Bai, urte batzuk pasatu dira, baina funtsa lehengo bera da. Kontua zera da, gu dakigula etimologia dela gizarte hitzaren kontra erabiltzen den arrazoi bakarra. Bai, eta aurrekoan hizkuntzaren esan indarrari eskaini genion saioan esan genuen bezala, etimologia da, alegia, bai, gauza jakingarri bat, gauza esanguratsu bat, hitzen jatorriari eta bilakaerari buruz informazioa ematen diguna, baina hitzei gure ustez behintzat erabilerak ematen die benetako esanahia eta benetako balioa. Bai, gizarte hitza baztertzearen aldekoek diotenez, giza erroan dago arazoa. Bai. Hau da, giza erroa gizon hitzarekin lotuta dagoenez, ez omen da komeni, adiera horretan erabiltzea. Hori emakumeak baztertzea litzatekelakoan. Berez, oso ikuspegi etimologista da hori, ez da? Hitzek ez dute esan nahi etimoak edo erroak esan nahi duena, baizik eta zuk esan dezun bezala, erabilerak ematen die esan nahia de facto. Gaur egun nik uste, behar bada oker nago, baina nik uste ez dagoela euskaldunik gizarte esan edo entzun eta gizonak bakarrik irudikatzen dituenik. Ez dut uste, gainera burubide etimologista horrekin koherente izan ezkero behintzat giza erroa baztertzeak ez du esan nahi soil-soilik gizarte hitza ezin erabiltzea. Baizik eta baita erro hori duten beste hitz eta esapide guztiak ezin erabiltzea ere. Alegia, akabo giza eskubideak, akabo giza legea, akabo gizakatea, giza genoma, giza korridorea, giza inmunoeskasia, akabo giza eta gizarte zientziak. Pentsa zenbateraino mugatuko gintuzken bide horrek. Itxaron, zenbateraino esan duzu, oraintxe? Bai, ala ustet. Geldi hemen momentutxo bat. Zer dugu, ba? Galbidean den espezie bat. Edo isilean desagertzen doan espezie bereko bipiztia etzan elkarri itzala janez elkarri itzak janez elkarrekin desagertuz isileraz. Barka, buru belarri ari ginen hizkera sexistarekin, baina etentxo bat egingo dugu zeren zenbateraino esan duzu, Irene, eta pixka bat kili-kili egin dit belarriek. Bai? Bueno, uste dut badakidala, nora zoazen. Bai, badakizu, izan ere, noiz da, zenbateraino hitza irakurri edo entzun zenuen azken aldia. Ez? Eta aldiz, zenbat aldiz irakurri edo entzun duzu azken aldian, zer puntutaraino esamoldea. Akaso sorte txarra izan dute, baina azken aldian ze puntutaraino besterik ez dut entzuten edo irakurtzen han eta hemen. Ez dakit, itxura guztia du gaztelaniazko esapidearen kalkoa izatekoa, nahiko gardena eta gordina, ezta? Eta azpimarratzeko da, azpimarratu nahi dut, kalko asko beharrezkoak direla, hemen ez gabiltza kalko eizan. Abantaila espresiboren bat ekartzen baitiote hoietako batzuk hizkuntzari. Gure kasuan euskerari, baina beste kalko batzuek, alferrikako kalkoek zarata egiten dute sisteman. Zer berririk ekarri ez, eta lengoak endu. Lengoak endu, bai, zeren zer puntutaraino hori hain zuzen, espezie inbaditzaile petoa da, ezta? Mauka jaten ari da beste izakitxo hori, zenbateraino gaixoa. Atzo goizera arte normal eta efikazia osoz erabili izan dugun hitz hori. Dena den, esango nuke, ez, galera hori barkatu, sakonagoa edo orokorragoa dela, ezta? Zer puntutaraino esapidea ez ezik, azken aldian dezente entzuten da, zer puntutara arte esapidea ere? Bai, daño, kasu marka ari da galtzen oroar. Muga adlatiboa izenekoa. Kasu marka muga adlatiboa. Daño.
bai, hoxe. Joño, izen arrunta ez dauka ba oso arrunta. Eta, aizu, izen zientifikoa, zein genuke, espezionen izen zientifikoa? Bueno, hizkuntzalarientzat zuk aipatu dezun hori da izen arrunta eta zientifikoa, baina tira, josteta onartzen badiguzue, oain honela deituko diogu. Direktio el mugaduniz. Bai, oso dotore, oso ondo. Kontua da, espezie hori hegoaldean bintzat, galtzen ari dela. Eta oso litekena da gaztelania hitzezit kalkatzearen ondorio izatea, hori ere. Ez dakigu, baina susmoa. Izugarri zabaldu da, adibidez, nora arte iristen da, esatia, noraino iristen da, esan berrean. Bai, noski, gaztelaniazko asta, ez? Preposizioak ez dituen ez berizten alakoetan denbora eta espazioa, alegia gaztelaniaz bietarako erabiltzen duten ez preposizio bera, gu ere berdin. Bai, plisti-plasta nabardurarik gabeko putzu batean. Eta gainera joera asko sakonago baten adierazgarri, baino ez da, gainera. Bai. Zeren azkenean konturatzen bagara gure inguruko bi erderetan zuzeneko ordainik ez duten euskal hitzak edo esapideak edo partikulak edo horiek denak galtzen ari dira, poliki oharkabean, ia. Pentsa nola da bilen partitibo gaixoa ere. Bai, gaixoa, bai. Eta beste adibide simple bat eta erakusgarri bat jartzearren txorakeria bat ematen du, baina azken aldian gero eta gutxiago idazten da, adibidez, iaz, hitza. Orain gehienetan idazten da, edo esaten da, joan den urtean, edo pasa den urtean, edo... Eta ez du ezer txarrik, Ez. Joan den urtean esateak edo idazteak. Eta hizkuntza guztietan galtzen dira hitzak, Hori ere esan beharra da, kagu normala da. Baina, tira, lehen atalean esan genuen bezala, gaztelaniaz esango ez balitz el año pasado, eta gaztelaniaz hitz bakar bat balego hori esateko iaz, bezalako hitz bat, ezta? Orduan seguru asko, orain baino askoz gehiago erabiliko litzateke euskeraz ere iaz hitza. Praktikoa da, laburra da, zehatza da. Bai, alaxe, laburra eta zehatza. Jendarte hitza berriz lausoxiagoa dugu. Ara, lehengo gaia dugu hemen, berriz. Bai, fatalista jamar jartzen ari ginelakoan edo, pentsatu dut behar bada hobe izango zela hortxe etetea. Bai, kasiko be hitz beste egitea, eta bide batez fatalismoaz beste egitea ere. Zezaten ari zinen. Hoxe, jendarte hitzarekin ari ginen eta horixe ekarri dut berriro izpidera. Bai. Lehen ez dugu eta bukatu. Bai. Gizarte erabili nahi ez, eta ikusita nago, eta ez da broma, giza jendartea. Eta gizakiaren jendartea ere. Ene. Ez dira nik asmatuak, asmatzen hasita ez nituzke asmatuko hainonak. Hor garbi ikusten da, nire ustez, zein axaletik lantzen ditugun onelako gauzak, ez da? Gainera, iparraldeko entzuleek gogoan izango dute, nire adin bertsukoa bintza bai. Oraintsu arte, jendarte hitza apenas erabili dela gizarte esateko, ez da? Erabiltzen zen euskalkietan, jendaurrean edo jendearen artean edo alako zehozer esan nahi zuen. Gure hegoaldekoen lagun arte alako bat. Bai, alegia adibidez, esango bageno bezala ez. Urlia kale nagusira iritsi eta jendartean galdu zen. Bai, edo sandia jendarte atseginean ibiltzen da. Aitak zenarrak nausiak uhuratzen dituen jendartetik Esan dugu etimologiari hain zorrotz erreparatu eta horren arabera hitzak baztertzen hasiko bagina, lehen aipatu ditugu gizalegeak eta abarrak, baina hori baino askoz luzeagoa izango litzateke hitz baztertuen zerrenda. Bai, gainera auzi honek guztiak neuri bintzat susmoa pizten dit ez ote diogun euskarari gehiago eskatzen, kontu honetan bintzat, beste hizkuntza batzuei baino.
irudipena dut, naziarteko kulturitzei ez diegula lako galba zorrotza pasarazten. Hor daude humano, humanismo, humanitate, antropologia. Ez dakit, ez da batere koherentea. Euskeraz gizarte baztertzea eta gero lasai erabiltzen segitzea nazioarteko kultur hitz hoie guztiak. Bekatu berbera baitute. Bai. Eta kontuz, noski ez gara esaten ari, gaizki iruditzen zaigunik, edo arraroa denik, nork bere diskurtsuan hitz batzuk hobestea. Ez noski. Hitz bat edo bestea hautatzea, azken batean denok eta denean egiten dugu hori, nolabait ere tribu bateko edo besteko kidea izateko modu bat da, hizkera aukeratzea. Bai, dudari gabe. Baina funtsean, bintzak kontua benetan baldimada sexismoaren aurka egitea, importantena ez da esapide batzuk baztertu eta beste batzuekin ordezkatzea, baizik eta ikuspegia bera aldatzea, ez da, sakon. Eta batez ere, jokamoldeak aldatzea, alegia. Kontua ez da besterik gabe. Jaunda jabe eta alako beste batzuk ez ditugu erabiliko. Baizik eta jakitea alakoak noiz eta nola erabili, ez da? Bai, ze bestela anekdotan gelditzen gara, ez da? Eta anekdotan gelditzea azken batean frivolitatea da, arinkeria da. Bai, oso erraz lerratzen gara anekdotara, ez da? Axaleko zerbait moldatu eta segi aurrea. Gainerakoan lehen bezalaxe utzita. Baina, tira, kausa edo ideologia baten alde izkera bat hautatzea baldin bada kontua, ez da dila hori izan muinari heldu gabe itxurak egiteko modu bat, ezta? Hizkuntzak alakoetan zinezko pentsaera baten isla izan behar luke, nire ustez. Esate baterako gogoan dut nola duela gutxitu hitza kendu duten Espainiako konstituziotik, eta desgaitasuna duen persona jarri. Oso ondo, baina gero horrekin batera, neurri praktiko eta materialik hartzen ez badute, itxurakeria hutsa da. Bai, axaleko konponbide bat, makillaje bat, baina benetako arazoak hortxe dirau. Bai, hoxe, hizkuntzak asko dezake, baina miraririk ez du iten, benetan zerbait egin nahi bada, oso erne ibili beharra dago, eta denari adi. Eta erne ibili ezean, segituan agertzen dira betiko klixeak, edo klixe berriak. Bai. Klixeak ere berritu iten dira. Eta klixean laister bihurtzen da gogoa ernez edukitzeko tresna, ezta? Hitzetan eta pentsamenduan, nagi aritzeko bidea ematen digu. Bai, dena den, inertziak indarra handia du, eta askotan erne ibiliarren uharkabean joaten zaizkigu alakoak. Adibide tipiko bat da esaterako edabideetan eta emakumeak familia lotura hutsez aipatzea, ez? Izaki erlatiboen mailan jarrita. Bai, kazetaritzako artikuluetan eta gizonak beti dira nor. Protagonista dira, ardatza izaten dira, eta beti dute lanbide bat, edo meritu edo zaletasunen bat, eta hori helduleku bada. Munduan jartzen dituen helduleku bat. Emakumeak berriz, behin baino gehiagotan agertzen dira ez lanbiderik, ez meriturik, eta ez zaletasunik dutela. Agertu, besterik ez dira egiten, nor den baten, hau da, gizon baten, emazte edo alaba diren aldetik. Alegia, ez dute heldulekurik. Helduleku bat norberarena esan dezakegu. Arira ez badatorez aipatu, baina aipatzekotan tajuz, aipatu. Zenbat Gernikako kuadro, du parean telebista, martxoak 8an more, bederatzian matxista. Indarkeria matxista edo genero indarkeria, edo zein. Horra beste bi esapide eta horra beste autu interesgarri bat. Berriak gaur egun indarkeria matxista esapidea erabiltzen du, ezta? Bai, zehatzago iruditzen zaigu indarkeria matxistaz hitz egitea. Argiago adierazten duelakoan gaude zerk sortzen duen indarkeria mota hori. Genero hitza berriz, azken batean gaur egun lausoagoa da, edo hobeto esan da, akaso lauso egitu egin dugu alako gauza jakin eta konkretu bat ez hitz egiteko. Hori bai, Espainiako legediak
jasotako delituaz ari garenean, genero indarkeria esapidea erabiltzen dugu oraindik. Alaxe izendatua dagolako legean. Baina bestela ez, inoren esanetan ez badago bintzatez. Berriaren hasierako urteetan dena den emakumeen kontrako indarkeria eta genero indarkeria esamoldeak erabiltzen ziren, ezta? Bai, hori zen joera orduan. Eta pentsa, garai hartan hori izendatzeko genero hitza zabaltzen hasi zenean, batzuek kritikatu ere egin zuten generoa adiera horretan erabiltzea. Bai, gogor, gainera. Argudioa zen, beste, generoa gramatika kontua zela berez, genero gramatikal esaten zaion hori, ezta? Edo bestela, arte eta literatura klaseak, edo multzoak sailkatzeko hitz bat zela, ezta? Badakizu genero literarioak, eta bar. Gaur egun berriz, nekez jarriko luke inork auzitan generoa ez dela hori. Hori bakarrik. Baina badakizu, hitza ukatzea da kontzeptua eta egitatea ukatzeko moduetako bat. Bai. Hala eta guztiz, berez, esan daiteke genero indarkeria terminoaren bilakaerak ez, bere bidea eginda, modua eman duela generoaren kontzeptua bera ezagutarazi eta zabaltzeko. Baina, aldi berean, bide horretan guztian, oraintxe aipatu duzun bezala, genero hitza ez dakitez, lauso egitu ezote den edo? Bai, hitz batzuen bilakaera oso da bitxia, baina ez kuriosoa. Ez dakit, lehen esan dugu ez da oso arriskutsua da gai hauetan axalean geratzea, aldaketa kosmetikoak egitea, izkeran kontuan edituko batzuk aldatu, oso ondo ulertu gabe zergatik, eta nola aldatzen ari garen, eta aurrera, ezta. Hala jokatuta, hitzen perbersioa zer den, oain zer, eta askok nasmaz darabiltza genero eta sexu hitzak, gauza bera balira bezala. Saio honen hasieran kontatu dugu azterlan baten arabera euskarak 105 omen duela karga sexista. Eta egia da euskarak, hau ere esan dugu, ez duela genero gramatikalik. Baina, hizkuntza batek genero gramatikalik ez izateak ez du inondik ere esan nahi, hizkuntza horrek ez duenik matxismoa islatzeko joerarik. Hizkuntzan berez ez da ezer gertatzen. Hiztunarena da hitza. Eta hiztuna moldatzen ditu bai diskurtsoak eta bai hizkera, bere pensamoldearen eta bere mundu ikuskeraren arabera. Beste kontu bada ze pasatzen den, eduki sexistarik emateko asmori gabe ere, diskursoak sexismoa pehatxita ekartzen duenean, agerian batzutan eta beste batzutan disimuluan. Egia da genero gramatikalik ez izatea abantaila handia dela horretan. Baina bermatu ez du ezer bermatzen. Adjektiboetan, esamoldetan eta barretan, hizkuntzak eginak ematen dizkigu molde batzuk eta karga sexista eduki ohi dutenak. Bai, askotan aipatzen den adibide bat. Gizon portatu esapidea. Bai, adibide hori paradigmatikoa data. Horren sustraian mundu ikuskera oso badago. Beste adibide bat. Bai. Testu berean Andoni egaina deitzea, eta Maialen Lujami hori Maialen. Edo Bill Clintoni Clinton, eta Hillary Clintoni Hillary. Badakizu. Komunikabide batzuetan zenbat kostatzen zaien esatea adibidez gizon batek emaztea hil duela. Badakizu nola haien hitzetan askotan emakumeok bizia galtzen dugun senarraren esku. Alaxe, igual emakumeoi abizenak ere galtzen zaizkigu, antza, ogarkabean. Jo, espistatua gara, horregatik emakumeak. Bai, bigarren sexua ez
despistatuen sexua gara, itxuraz. Eta alakoetan gainera, berdin jamar dio, nor zaren, alegia ze klase sozialetakoa zaren, edo zenbateko talentua, edo fama, edo prestigioa duzun, zeren matxismoa transbertsala da. Eta emakumerik ahaltsuenei eta importantenei ere erortzen zaizkie, abizenak eta abarrak. Berdin herritar xe bati, zein erregina bati. Zenbat aldiz ezote dira aipatzen errege katolikoak, esate baterako, erregina katolikoak aipatu beharrean. Eta hori, sexista ez ezik, gramatikaren kontrakoa ere bada, Bai, aztu gabe. Donostiako kale ospetsu baten izen ofiziala izan zen, urteetan, errege katolikoak, pentsa. Bai. Halako batean, zorionez, zuzendu eta erregina katolikoak da guain. Bueno, zorionez, edo zoritxarrez. Edo zoritxarrez, akaso beste izen bat mereziko luke. Hementxe doala proposamena, udalarentzat. Bestalde, beste adibide bat egin jarraituz, nahiko degarria izaten da, adibidez, ondamendiren bat edo gertatu, eta entzutea, edabidetan eta emakumeak eta aurrak daudela hildakoen edo zaurituen artean. Hortxe, betikoa. Multzo batean gizonak, ez? Izaki neutro, zehatz eta bere gainoiek. Eta beste multzo batean berriz, emakumeak, humeak, katuak, txakurrak, landareak. Espirituak. Bai, batetik gizonak eta bestetik ez gizonak. Alegia, batetik subjektu konkretuak, eta bestetik izaki, multzo, etereo eta homogeneo hori, ez? Bida, etereo eta homogeneo adjektiboak aipatu dituzunez, hoixere izaten da beste sintoma tipiko bat. Emakumei bapatean adjektiboak eranztea. Naiz eta adjektibo horiek zer ikusirik bat ere ez izan izpidi duzun gaiarekin. Naiz eta nabarmen sobran egon. Zorionekoak gu? Bueno, adibide bat jarriko dizut. Badakizu nola edabidetan norbaiten izena behin baino gehiagotan aipatu behar denean, tipikoa izaten den beste izendapen batzuk ere erabiltzea. Bakizu. Denbora guztian abizenak errepikatu berriz izateko. Hori da, adibidez kiroletan eta ez, izaten da oso tipikoa pilotan eta ez, Iñaki Artola edo Artola behin eta berriz idatzi beharrean, kazetariek esan nahi dute, kokoak ondo jokatu zuen, atzo edo alegiarra indartsu aritu zen, edo alakoren bat, ezta? Hori da. Bai. Badakizu nola deitu zion batek behin Àngels Barceló kazetari katalanari. Aiene, nola? Politikaz aritzen den beltzarana. Beltzarana, arrapazan. Arra morena, dabil mariziki, eskutxoek jo dute, kriskitin kraskitin, Karga sexista duten esapide eta hizkuntz erabileren adibideak ematen ibili gara orain arte, baina dena ez baita txarra izango, badira kontrako joera eta adibide batzuk ere. Bai, badira. Halako kasu bitxi bada, esaterako plazandre hitzarena. Bai, eta gaur egun nahiko normalizatuta dago gainera, ez? Euskaltzaindiaren hiztegian ere sartu dute. Baina, egia da, hitz berri xamarra dela, batez ere plaza gizon hitz tradizio handikoaren aldean. Bai, pentsa. Euskaldunon egunkariaren hemerotekan arakatu, eta ikusi dugu egunkariak. Irauntzuen bitarte horretan guztian, alegia, 1980etik 2003 ez zuela ere erabili plazandre hitza inore sendatzeko. Ez bersolari, ez idazle, ez politikari, inorrez. Eta hitzaren agerraldi guztia plazandreok taldearenak dira. Donostiako emakumeen plataforma politikoarenak. Tarte hartan bertan, egunkariak 89 aldiz aurkitu zuen egokiera plaza gizon hitza erabiltzeko.
Euskaldun gisa, ezinbestean aipatu beharra dugu nola eragiten dioten inguruko erdarek euskarari kontu honetan ere. Adibide soil bat jar dezagun. Hegoaldean handa hemen aditzen dena. Zenbat aldiz ezote dugu entzun, jendea, nire aitak esaten, bere guraso gizon emakumeak aipatzeko. Jakina, gaztelaniazko maskulino generikoan nire gurasoak esateko mis padres esaten baita. Bai, eta berdin badira batzuk, ez, nire semeak esaten dutenak, naiz eta berez behar bada demagun seme bat eta alaba bat dituzten. Gaztelania eta frantses hiztun askok egia da urte mordoa daramate hizkera ez sexista landu nahian. Bere diskursoetan emakumeak ez diskriminatzeko eta ez desagerrarazteko eta ezagunak dira, ezta besteak beste maskulino generikoa saiesteko proposatzen diren irtenbideak. Bai, baina madarikatu horiek. Bai. Gaztelaniaz eta frantsesez zentzua duten edo izan dezaketen irtenbide horiek bere gordinean, bere lori-lorian euskarara ekartzen baldin baditugu, irtenbideak ekarri ordez, akaso kale itxuak ekartzen dizkiogu euskarari. Alegia hortxe hasten gara, euskarak berez inolako arazorik ez daukan tokian gauzak aldatzen, ezta? Berez ondo funtzionatzen zuten esapidea, alferrik lardazkatzen. Hain zuzen ere, entzuleok, gure podcasta beste inoiz ere entzuma duzue. Konturatuko zineten behar bada nola hasten ditugun beti saioak. Ongi etorri guztiak eta guztiok. Ongi etorri guztiok eta guztiak. Bai, alaxe agurtzen zaituztegu. Baina agur hori esan behar daukagu ez dela guk asmatua. Guk Antxon Olariagari aditu genion behin, hitzaldi bat olaxe hasi baitzuen, ez bere ohiko umore finarekin. Eta iruditu zitzaigun modu polita zela ironia fin horren bidez agerian uzteko zein absurdua den gaztelaniazko todos y todas, baskos y baskas eta halako duplikazioak euskeraz ere islatu nahi izatea. Bai. Esan duzun bezala, broma bada, Olariagaren duplikazio hori. Euskeraz ez baitago, halakorik egiteko joerarik. Eta beharrik ere ez noski, euskerak ez baitu halako genero markarik. Bada beste kontu bat, horrekin zerikusia duena. Izen multzokariekin gertatzen dena. Bai, hori erdaretatik kalkatzen ibiltzen gara suelto. Bai. Irakasleak etorri dira, ikasleek esan dute, halakoak esatea normala da euskeraz. Are gehiago, halakoak dira normalenak euskeraz, baina gaztelaniaz profesorado esaten dutenez, bakizu, maskulino generikoa saiestu behar dutenez, edo saiestu nahi dutenez, normala da bezala, hortxe hasi gara gu ere, betiko plural arrunt horren ordez, irakasleria, langileria, ikusleria eta esaten neurri gabe, esatia ondo dago, baina kontua da neurria. Bai, irakasleak, langileak, ikusleak, inolako sexismorik eta diskriminaziorik ez daukaten hitzak denak ere, eta irakaslego langileria eta ikusleria baino dezentez konkretuagoak eta lurtarragoak ere bai, nik uste. Baina, beste hizkuntza batean kutsu diskriminatzailea dutela eta saiesten ari garenak, ez? Eta are gehiago, horrekin lotuta, beste adibide bat ere ekarri nahiko nuke, hau nire ustez, larriagoa. Aurrak esan ordez, haurtzaroa esatea. Kontua da gaztelaniaz, infantzia asko zabaldu dela aurren multzoaz aritzeko. Baina infantzia aldi berean umezaroa ere bada, eta orain euskaraz nahazte borraste bat egin dugu multzoaren eta denboraren artean. Eta hortxe gabiltza, haurtzaroaren kontrako indarkeriaz hizketan, adibidez, aurren kontrako indarkeriaz hitz egin ordez. Bai, baina indarkeria ez da aro baten kontrakoa noski, umeen kontrakoa da. Adibide horretan berez oso argi ikusten da
halako izenak horrela moldatzen ditugunean, abstraktuago ere bihurtzen ditugula, eta beraz, lausotu ere egiten ditugula azkenerako, materialtasuna kentzen diegu, zehaztasuna. Eta horrek behar bada errealitatearen gainean dugun ikuspegia ere lausotzen digu pixka bat azkenerako, ez? Lausotu bakarrik, ez? Alferrik luzatu ere bai. Pertsonakeria esaten diogun hori da beste adibide garbi bat horrena. Bai, ufa. Behin eta berriz aipatzen ari garen arrazoi hoiengatik, hau da gaztelaniaz maskulino generikoari ies egiteagatik, persona hitza askoz gehiago erabiltzen dute gaur egun gaztelaniaz. Baina euskeraz ez dugu inolako premiarik. Adibidez, beka jaso duten personak esateko, bekadunak esan dezakegu eta beidaz, ederki, labur. Bai, eta eskaera egin duten pertsonak ere, eskatzaileak dira euskeraz. Eta parte hartuko duten pertsonak, parte hartzaileak, eta pertsona gehiak, gehiak, eta kito, ez? Bai, zertarako luzatu, ez da? Zertarako zama handitu. Nekagarria da, eta euskaldunok ere besterik frogatzen ezten bitartian bintzat persona gara, ez da? Batez ere hitzen eta esapideen adibideak ematen ibili gara orain arte, baina batzuetan sexismoa ez da islatzen zuzenean hitzetan, baizik eta gauzak esateko moduan, edo gauza batzuk esatean eta beste batzuk ez esatean, edo testuinguruak aditzera ematen dituen estereotipoetan. Bai, Davidetan adibidez, baina, tira, ez Davidetan bakarrik, emakumeak emozioekin lotu hoi dira, etxe barneko munduarekin, familiarekin, edertasun eta arropa kontuekin, ahultasunarekin, mendekotasunarekin, eta gizona berriz, independenteak dira, eta profesionalak, eta plaza gizonak, eta kirolariak, eta kirolzaleak, eta, besteren gainetik hori bai, arrazionalak. Bai. Estereotipo hien atzean, zera dago, ez da, batetik natura, hau da, emakumen gauzak omen diren hoiek, eta bestetik, kultura gizonen kontua, gauza zibilizatu eta seriosak. Bai. Beste kasu tipiko bat berriz, jauzi semantikoena izaten da. Agian orain ere adibide batekin ulertuko dugu, hobeto zertan datzan hori, ezta. Akordatzen zara primaten adibide hartaz? Ez daukata azteko. Konta iguzu, favorez. Duela urte batzuk, artikulo bat ikusi genuen, kontatzen zuena nola primate batzuek gizakion antz handia duten. Bai. Antz hoiek azaltzeko orduan, honela zioten artikulo baten tituluan eta azpitituluan. Ez gutxi ikusten zantoki batean, eskina batean. Ez. Tituluan eta azpitituluan. Eta iriki komatxoak. Tximuak gizakien pare, ia. Lantzekin eizan ibiltzen dira, leizezuloetan bizi dira, beren emakumeak errespetatzen dituzte. Epa! Bai, egunkari baten azalean, ondo ikusteko moduan. Beraz, tximinoak gizakiokin konparatzen ari zirelakoan gu hasieran ez, baina egiatan zer eta beren emakumeak errespetatzen dituzte hori entzun da, azkenean, aizu, pentsatu beharko dugu tximinoak gizonekin konparatzen ari zirela. Ez detuzte tximino lesbianes hariko zirenik bintzat. Naiz eta egon badauden tximino emeak oso gustuko dituzten tximino emeak. Bai, ongo ez dira, bonoboak eta hori ere badan horabait esateko ordena naturalaren parte. Bai. Eta izu behi da, ze ondo, ordena aipatu duzunez oraintxe, hor ere badago mamia. Diskurtsoetako elementuen ordena edo urrenkera ere izan daiteke hizkera sexistaren erakusgarria. Azken batean berez ausazkoa izan litekeen segida bat, behin eta berriz, urrenkera jakin berean errepikatzen bada, hor ja ez da urrenkera bat bakarrik. Hori ordena kanoniko bat da, ez? Hierarkia bat da. Kasuri tipikoena zera da, familiak nola aipatzen diren. Familia bateko kideak
urrenez urren aipatzean oso tipikoa izaten da. Lehenik pater familiaz delako aipatzea, eta gero emakumea, eta umeri bada, gero umeak, ez da. Hori konbentzio bada, arlo askotan, guztiz errotua, eta hauzita jartzeko modukoa, noski. Hor, hierarkia badago, zuk esan duzun bezala. Badira alako beste batzuk ere, eman dezagun bi anai arreba kirolari ditugula. Neska bere kategoriako onena da, eta mutila berriz bere kategoriako 100. Biak elkartu, artikulu batean, eta ze ordena datan aipatu dituzte. Mutila aurrena eta neska geho. Eta adibidea ez da asmatua. Benetako adibidea da gainera. En fin, dena den pentsatu nahi dut, seguraski gaur egun jende asko izango litzatekela gai, ez, testuetan alako hierarkia, joera, sexistak detektatzeko, ez, kontzientzia bat badagoen seinale. Dudarik gabe, kontzientzia badago, baina oain galdera bat egingo dizut. Familia ez da gauzak izendatzeaz eta izenen ordenaz ari garela. Zenbat gurasok jartzen diote amaren abizena aurrena umeari gaur egun. 21. mendean ederki sartuta gauden hontan. Eta ustez berdintasunean eta feminismoan ezitako belaunaldi honetan. Eraiki ditzagun bizitzek biona bizanekin begira nazatela zure begiak nire sudurraren gainetik. Diskurtsoa nola sortzen den ez ezik, diskurtsoa nola hartzen dugun, hori ere kontuan hartu beharrekoa da. Zeren batzuetan jatorriz sexista ez den hizkera bat, modu sexistan interpretatzen dugu. Adibidez, batek baino gehiagok aitortu izan digute, berrian atletik irakurri eta guztiz jokos kanpo geratu izan direla tartetxo batez albistearekin. Pentsa, atletikek liga irabazi duela? Bai zera, gezurra. Eta etzan gezurra, noski, ez ginen gizonezkoen taldea zari, hori zain kontua. Berria mintzat, atletik ez da antonomaziaz gizonezkoen atletik. Emakumena ere atletik da, urtsuzean, bestelako erazkinik gabe. Bai, izan ere irakurleok askotan, testuan jartzen ez duen zerbait ulertzen, edo beto esan da, asmatzen dugu, hori ez, ikasitako aurre iritziek eta inertziek hartaratuta. Bai, beste kasu tipiko bat ofiziona izaten da. Bai. Beti aipatzen den hori. Ofizio izen askok ez dute generorik markatuta linguistikoki, baina estereotipo edo asoziazio kulturalak hortxe daude. Eta deno dakigu zer etortzen zaigun burura, gizona ala emakumea, adibidez, igeltxeroa aipatzen digutenean, edo erizaina, edo idazkaria, edo garbitzailea. Bai. Dudarik gabe, dena den ez da ofizioekin bakarrik gertatzen. Bada kasu bitxi bat ez, asko zabaltzen ari dena eta atentzioa eman diguna azken aldian. Bai, gazte hitzarekin gertatzen ari da gauza bitxi bat. Bai. Demagun goiburu hau eta iriki komatxoak. Gazte bat atxilotu dute desordena publikoa egotzita. Eta itxi komatxoak. Bai. Pertsona hori noski neska edo mutila izan daiteke. Berez. Bai. Baina titulo eta testu inguru horretan seguru asko gehienoi mutil bat etorriko zaigu gogora. Bai, gehienoi segurazki bai. Baina era berean beste testu inguru batzuetan kasualitatez edo ez gazte hitzak nolabait kamuflatu ere egiten du mutiltasuna. Bai, demagunoain goiburua beste hau dala eta iriki komatxoak. Gazte bat atxilotu dute, sexu eraso bat egitea leporatuta. Eta itxiko matxoak. Hor berez, informazio importante bat gordetzen ari gara, zeren gazte irakurrita ez dugu jakirarazten zezutakoa den ustez eraso egin duena. Eta sexu erasoen ingurukoak ulertzeko pertinentea da. Bai. Oso, nire ustez.
sexuaren berri ematea, esplizituki ematea. Gazte gera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizile genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte, ez gaude konforme. Batzuek esaten dute hizkera ez sexista, azkenerako hizkera politikoki xuxen, zuri eta utsaldu bat dela. Bueno, esan dugun bezala, xalkerian geratuz gero, gertaliteke hala izatea, baina zinezko hizkera ez sexista, oinarri sakon eta funtsatua duena, ezote da, hain zuzen, kontrakua. Nin neuk esango nuke hizkera politikoki xuxen utsalduaren antonimoa dela. Gaurko saioan erreparatu diegun gauza hoiei guztiei eta beste hainbati erreparatzea. Bai, eta hain zuzen, ez zinobeto azaltzen du hori Tere Maldonadok bere liburu batean, lehen saioan aipatu genuen Hablemos Claro izeneko liburu horretan. Entzun ditzagun, bukatzen hasteko haren hitz batzuk. Hizkera ez sexista erabiltzeko proposamenek agerian uzten dute emakumeak aipatu beharra dagoela ikusgai izango badira. Hain zuzen, horrexen ondorioz ez dute zerikusirik proposamenok hiztegi politikoki xuxenekin. Naiz eta halakotzat jo nahi izaten dituzten maiz. Hiztegi politikoki xuxenak gehienetan eufemismo halako batzuk dira. Itzulinguru hutsak, izendatzeari ihes egin eta beraz ezkutatzeko erabiliak. Urrengo saio batean hitz egingo dugu gehiago hain zuzen, eufemismoi eta halako hizkera engainagarriei buruz. Erlojua ordea ez dugu engainagarria. Ez, eta iritsi zaigu, berriz ere konturatzerako, ezer ez eta festa, gaurkoa bukatzeko garaia ere. Gaur 8, itzuliko gara, plazer baduzue, hementxe izango gaituzue. Ordura arte, ondo ibili, guztiak eta guztiok. Eta minik hartzeko modurik ez egin. Despistatuon sexua. Edukia eta gidoia Irene Arrarats Lizeaga eta Maialen Berasategi Katalan. Irakurketa Arantxa Artola Aldanondo. Muntatze lanak Oli Artola Apeztegia eta Lara Madina Beitian Anklares. Musika. Euskatalitesen Iparragirre Abila dela. Txirrimirri eta txiribiton. Bertan bera taldearen izana galdu, izena ahaztu. Anariren hotzanak. Olatz Zugastiren atxa galartino. Bi bala taldearen kontraesanak. Hemendikat taldearen sexua. Polin eta Julieten kopla berriak. Esian taldearen plazandreak. Akaleiaren gizakia eta pertsona. Izaroren bizitza. Lourdes Iriondoren ez gaude konforme. Olaia Intziarteren martzianoak. Aipuetako musika. Alos Quartet taldearen Oi Pello Pello.